Hilabetero bezala, Laboral Kutxaren albisteak. Urtea, Caritasek antolatzen duen errege opila jaten hasi du laboralak, milaka egutegi banatzen eta hainbat kirol ekitaldi sustatzen. Mallorcan denboraldia hasi du, Sabino Arana saria jaso berri eta Ane Santesteban lider duela, Laboral Kutxa Fundación Euskadi taldeak, Elgoibarren Juan Mugerza nazioarteko gorsa eginda eta Gernikan Jaialai Winter Series punta txapelketa. Kirol herrikoia eta genero berdintasuna sustatzen duena da, Laboral Kutxak babesten duena bere bezeroia esker. Horrez gain, Laboralak 2 gazteentzako ekimenekin bat egin du, etorkizuna sortzen izeneko orientazio programa Mondragon Unibertsitateak antolatua eta zuk zeuk ginkana virtuala garapen jasangarrerako helburuen aldekoa. Azkenik, 5 urte bete ditu zainduz. Laboraleko langileen osasun fisikoa eta emozionala zaintzen dituen programak. Opili gabe ospatu du, baina osasun onarekin. Hori guztia urtarrilean, baina otsailean gehiago.